Bueno, egunon, beldur pixkat ematen du, ezta? Hemen irakasle izango direnen irakasle, euskaltzain, eta zu zer zara? Irakasle? Gaur erabakiko dugu. Irakasle baino ez, gu ez gara irakasle baino ez. Eta gainera PowerPoint erabiliko dugu. Osea, que... bueno. Konta guz. Beste gabe hasi aurretik bai, eskerrak ematea gaur hitz hartu zuen guztioi. Azken batean, gaurkoa bezalako hausnarketa teorikoetatik ere guk hartuko ditugu nahi ditugun puntuak, gure eguneroko lanean ere aplikatzeko, ez? Eta horrelako jardunaldietatik lortuko dugu berrikuntza edo hobekuntza berri horiek txertatzea gure eguneroko lanean. Hau esan da guri tokatzen zaigu, lokatzetara jaistea, ez? Eta zentroan, kurtsoan zehar ikusten ditugun kasuen aurrean erabakiak hartzea. Bai, igual, Ibairen kuadrante horretan izango litzateke orain arte jorratu duguna kultura moderno jasoa, egon gara pizkate entzuten zabaltzen, gu herriko hieragoaz. Bai, pizkat beratxoago, edo beste erabatera bentsat, eta behar bada zuentzako, igual, batzuentzako bentsat, baliagarriagoa izan daitekena. Hori da gure asmoa bentsat. Testuinguruan kokatzeagatik eta ondoren azalduko duguna zentroaren izaeran hobetu ulertzeagatik, gu Arrigorriagako institutotik gatoz, Arrigorriaga ezagutzen ez duzu honontzat Bilboko periferian dagoen herri bat da, 12.000 biztanle ingurukoa, Basauri eta Hego Uribeko industrialdetik hurbil, eta herri bat izan da ere, errealitate soziolinguistikoan hirigune baten nahiko antzekoa izango zenak. Ez gure kasuan, kalkulatzen dugu, 17, 21 direla etxetik elebidunak diren ikasleak. Zinetan gaude? Bai. Horretaz gain, DBH eta batxillergoa daukan zentro bada, 500 ikasle inguru biltzen dituena, eta 80 irakasle, 80 piku irakasleko lantalde bat. Beraz, esan dezakegu, bigarren etapa osoa hartzen duen instituto handi bat dela. Zergatik hasi ginen honetan? Honetan diogunean, ahozkotasuna lantzeko dinamika zehatz batean esaten dugu, ez? Guk zentroan egiten genuen errealitatearen irakurketa bat zen, gure ikasleek idazteko gaitasunak hartzen bazituzten ere, ahozkotasunean ez genuela lortzen egunerakotasuneko bizitzan erabiltzeko hizkuntza jario egoki bat, natural bat, edo eurek benetan disfrutez erabiliko zuten hizkuntza bat. Eta horregatik, beharrezkoa zela, hemen aipatu den bezala, idatzizko hizkuntza horren ikasketatik ahozkotasuna lantzera pasatzea. Esan bezala, ingurua esan dezakegu nahiko erdalduna dela, egia da beste hirigune batzuetako zentro batzuekin konparatuta errealitatea pixkat positiboagoa izan daitekeela, baina ingurua nahiko erdalduna da, eta kasu salbuespenak egon arren, azalpenak emateko zailtasunak agerikoak direla. Bestaldetik, irakasle talde osoak klaustroan hartutako erabakia izan zen, ahozkotasuna lantzea zeharkakoa izan behar dela, ikasgai guztietan landu beharrekoa, are gehiago, ahozkotasuna ondo landuz gero, ikasgai guztietan jasoko genituela emaitzak. Hizkuntzetatik hasi eta zientzietara. Beste aldetik, hau ezinezkoa izango zen, esan bezala, irakasle talde guztiaren implikaziorik gabe, eta gure arteko elkarlanerako markorik gabe. Eta bestetik, argi eta garbi, kurrikulumak ere horrela eskatzen digulako, ez? Eta orain eskuartean dugun kurrikulum berriaren kompetentzietan, hizkuntzetan komunikatzeko kompetentzia horietan ere aipatzen delako.
hau denon arazoa da. Helburu nagusia esan bezala ahozkotasunean trebatzea, ikusten genuen idatzizkoan maila altua duten ikasleek berak ere ahozko azalpenetan nahi genuen erregistroa mantentzeko arazoak izaten zituztela askotan. Are gehiago, egindako hausnarketa bat zen, idatzizko ahozko azalpen bat eskatutakoan edo ahozko lanen bat eskatutakoan askotan jotzen zela idatzizko testu bat diseinatu eta horren arabera ahozkora pasatzera. Are gehiago orain eskualde artean ditugun tresna itzultzaile neuronala eta holako tresnekin. Asko erraztu da euskeraz idaztea, neurri baten, eta ikusten genuen ahozkora jotzean idatzizko hori erreplikatzen zela ahozkotasunean. Bestetik, DBH-ko ikasleak ditugu, eta ikusten genuen ere, zailtasun horietaz gain, gainditu behar genituela, hemen aipatu diren estigma edo, hainbat, beste hainbat arazo, alde batetik, olako eremu erdaldun baten, euskeraz etxean hitz egiteko ohitura duenak berak ere eskolan euskara erabiltzeko sentitzen duen nagi hori, esan dugu azken batean masa kontsumorako sortzen den material gehiena erdaretan sortuta dagoela, eta orduan euskalduna zentroan bertan ere nagia senti dezakela edo euskara erabiltzeko, eta batzutan evidentzian geratzeko, klase inguru erdaldun batean euskara erabiltzagatik, eta bestetik horrek sortzen duen ohitura, erdara erabiltzeko ohitura. Eta nola egin hori modu natural batean iraultzen joateko. Ia. Bestelako sedeak nahi genuena zen programazioetan txertatu ahozkotasuna modu sistematiko batean lantzea. Etortzen den irakaslea etortzen dela horretarako baliabideak eskaintzea eta horrelako dinamika strukturatu bat izatea kurtso eta maila guztietarako. Horretarako beharrezkoa izan zen ahozkotasuna bera zehaztea eta zeintzuk diren oinarriak finkatzea. Alde batetik, zeintzuk izango diren ahoz zein idatziz erabiliko ditugun erregistro eta baliabide ezberdinak, zeintzuk izango diren erabiliko ditugun tresnak, orain azalduko ditugu, egindako grabazioak eta, zeintzuk izango diren ebaluatzeko erabili ditugun eta sortu ditugun errubrikak, eta bestetik, irakasleen elkarlana sustatzeko eta teknologia eta berrietan trebatzeko erabili ditugun baliabideak. Azken batean, hau aurrera eramateko erabili ditugu grabazioak eta horrelako baliabideak. Hau esan da, aurrelanketa guzti hori, duela 3 urte, 2019an egin zen lehenengo formakuntza saioa Josune Zabala hizkuntzalariarekin, lehenengo hizkuntza mintegiekin. Urte horretako emaitzak ikusita, erabaki zen zentro osora zabaltzea. Bai zientziak eta bai gela egonkorra guztiok parte hartutako formakuntza prozesu bat izan zen. Formakuntza prozesu hori 3 urtez luzatu zen, eta labur esan da, 3 ataletan, 3 atal markatuko dinamika bat proposatzen zuen. Aurre testua, lanketa eta ondo testua. Anderrek azalduko dugu beto, baina aurre testuan egiten genuena zen, edo Josunek proposatzen ziguna zen ikasle bakoitzaren ahozkotasunaren lagin bat lortzea, hau da, grabazio gordin bat egitea. Bigarrenean, guk formakuntza honetan erabakitako eta irakasle talde osoak erabakitako errubrika horiek aurkeztu, eta ikasle bakoitzetik espero duguna eurei argia adieraztea eta horrekin lanketa bat egitea, eta ondoko testua litzateke bigarren grabazio bat, hilabete batzuk pasata edo kurtso bat pasata, ikasle bakoitzaren aldaketa ikusi ahal izateko. Esan behar dugu errubrikak, guk erabilitako errubrikak, guk sortuak direla, formakuntza hauetatik ateratako datuekin, baina gure zentrora egokitua.
Eta are gehiago, irakasle bakoitzak bere ikasgaira egokituak izan direla. Hau da, batzuk bere ikasgaian hizkuntzaren erregistroa landu nahiko dute, beraientzat interesgarria delako ikasleak prestatzea narrazio baten kontaketan, beste batzuk adibidez zientzietan hizkuntza zehatzago bat edo hizketaldi bat modu zuzenago batean nola egituratu hobetsiko dute, ez? Bai. Bueno, evoluzioa, degradazioa edo eraldaketa, bai? Segatik evoluzioa, segatik degradazioa, eraldaketa, nik uste dut denoi gertatzen zaiola pizkatxo bat antzekoa, jakitun bat datorrenean gure zentrura, gauza asko azaltzen dizkigu, gauza politak, txundituta gelditzen gara, ze guai, ze ondo, hau egin behar dugu, baina askotan ez da posible, bai? Beste faktore asko daude, zentru bakoitzean faktore asko daude, eta ez da posible metodo guzti horiek txertatzea azaldu dizkiguten moduan. Orduan, zergatik deitu diote evoluzioa? Evoluzioa, aldaketa bat izan duelako, degradazioa behar bada ez delako izango Josunek garaiotan azaldu zigun moduko beste sakona, baina, saiatu gara gure erara egiten eta guri baliagarria izango zaigun era batera lantzen. Hori da, nik uste dute zentru bakoitzak egin behar duena. Guk ere ideia soltatzen dugu hemen, askatzen dugu hemen, eta zuek zerbait hartu bat dezakazue, guretzako bikain. Orduan, lehenengo eta pentsatu behar duguna, zertarako indarra, astia eta gaitasuna dugu. Argi geneukan, denok ezin genuela egin grabaketan historio hori. Euskerakoak egin zezakeen adibidez, gizartekoak agian ez zuen denborarik, matekoak gutxiago. Orduan, beti dago hori, neurtu beharra, norberaren indarrak neurtu beharra, eta ondoren zer egin dezakegun ikustea. Klaustroan eztabaidak izan genituen. Nork sartu, nork ez, nork gehiago, nork gutxiago, eztabaidak izan genituen ahoskotasun on bat zer den esateko. Jon Anderrek, euskarakoak esaten zuen, bertsolari moduan horrela jarri, paparra atera eta gramatikoki perfektoa den itzalditxo bat botata, bikain bat izango zuela, ahoskotasunean. Beste batzuk ez, ezinezkoa dela hori, ke ba. Kriston eztabaidak izan genituen. Eztabaida horietatik irten zen, zer den guretzako ahoskotasun hon bat. Hortik atera genuen errubrika bat. Hori egitera gonbidatzen zaituztet bakoitza bere institutuan. Zen nik orain proposatzen badu, seguruenik hemen matematika izango du, nola izango da hori ba. Bakoitzak badauka bere ideia eta egoera ere ezberdina da guztiz. Eta personalizazioa, aipatzen ari garena. Irakasle, ikasle, ikasgai, ni gorputz hezkuntzako irakaslea naiz, nire egoera guztiz ezberdina da. Nire egoera klasean guztiz ezberdina da. Beraz, hauek guztiak kontuan izan behar ditugu eta bakoitzak berera moldatu. Ia, zein da? Gainera, olako ikastaro bat egiten duzu eta esaten dizute, iaia dena txarto egiten duzula. Dena aldatu behar duzula, zeizu gertatzen? Jakitun bat datorrenean, hori txarto, guri bai. Niri bentsat bai. Eta, saiatzen zara, pizkat aldatzen. Lehenengo eta behin, eta nik ez dut egia dela, saiatzen gara sarritan, dena ebaluatzen. Ikasle bat daukagu, edo 3 lau ikasle aurkezpen bat egiten, 10 minutuz, hor ditugu, eta gara hain txapeldunak uste dugula. Nik hemen apuntatuko momentu batean, eta dena ebaluatuko dut. Ez da posible. Ez da posible. Horretarako, grabazioen metodoa oso erabilgarria da, lagungarria da. Eta batez ere aukeratzea zer ebaluatuko dugun. Horretarako errubrikak sortu genituen. Errubrikak mailakoak, ziklokoak. Lehenengo eta bigarren mailan, errubrika bat, 3 eta 4 beste bat, eta batxilergoan beste errubrika bat. Horrek esango zigun, zertan fijatuko ginen, zeri begiratuko genion. Ezin dugu pertsona bat aurrean 10 minutuz hitz egiten euki eta pentsatu dena ebaluatuko diogula. Denaren kontziente izango garela. Gauza batzuk aukeratu behar ditugu, eta gauza horiek aztertuko ditugu,
eta grabazioen bidez laguntzen bagara, hobe, bale? Beste arazo bat, ez dakitela zer eskatzen zaien. Ahoskotasun bat, venga, joan horra eta igo eta itxegin ondo, zer da itxegin ondo? Bai? Nik neuke ere ez dakit, agian zer den. Denon artean lortu genuen, klaustro guztiaren artean, 80 lagunen artean, zerbait lortu genuen. Bai? Beste rubrika bat daukagu, simplifikatua deitzen dieguna, ikaslei pasatzen dieguna. Bale? Ikasleak badaki orduan zer eskatuko diegun. Horretaz aparte lantzen da bai, baina badaki, idatziz dauka zer eskatzen diegun. Eta egunerokoan noski lantzen dugula. Bale? Gaizki egindakoa aipatzen dugu, ongi egindakoa indartu beharrean. Askotan pertsonan dator hori, ohituretan dator, irakaslea nolakoa den, baina lagundu zigula uste dut, hori jakiteak, eta horren kontziente izateak, eta aldatu nahi horrek lagundu zigula uste dut, gauzak beste era batera esaten, ez da? Eta askotan ere, ezin zara 10 minutuz denon aurrean hitz egiten egon, eta guztiz geldi egon. Ezin duzu hori egin. Esaten diogu zer egin behar duen? Nik ez dakit zer egin behar duen, begira nola nagoen, hemen. Bai? Bueno, ez dakit. Esan beharko diogu, ez da? Bale, ahozko ekoizpenak ies egiten digu ez badugu grabatzen, aipatutakoa. Grabazioek horretan lagunduko digute. Eta ebaluazioan idatzezko parametrokin ari gara. Hori, Jonanderekin aipatzen genuena, beraentzako perfekto izango litzateken testu hori, ahozko testu hori, perfektoa da, ez da perfektoa? Bueno, neurtu behar dago. Hori, zentru bakoitzak erabaki beharko du, ezta? Bai, perkatu. Bai. Zerotan gelitu da hau guztia? Ikasleen arteko elkarlana eta komunikazioa esker lortu ditugu errubrikak. Orokorrak, zuei aipatutakoak, lehen aipatutakoak, orokorrak, guretzako izango direnak, zikloka ditugu banatuta. Errubrika simplifikatuak, ikasleei pasatuko dizkiegunak, beraientzako ulergarriagoak eta errazagoak. Jendaurrean islari izeneko dokumentu bat ere badaukagu, ikastaro horretatik birmoldatua, eta horrek lagunduko digu idatzizko testu batetik ahozko on batera evoluzio hori edo garapen hori egiten. Eta errutinak, oso garrantzitsua dira errutinak. Errutinekin zer esan edut? Aurrezkuntzako irakasleen bat hemen balego, ni baino asko hobeto azalduko luke, baina aurrezkuntzako ikasleak sarritan eskola joaten dira, sartu eta eguraldiari buruz hitz egiten dute. Nahiko esaldi simpleekin, baina zergatik ez egin guk hori esaldi konplexuago batzuekin. Errutina konplexuago batzuekin. Grabazioak ezin baditugu egin, klase askotan, sartzen ari gara gure zentruan errutina horiek. Azalpen asko emateko, azalpen ezberdin asko emateko. Ikasleen grabazioak ere baditugu. Eta ikasleen grabazioak hori dira, altxor bat askotan, ez da? Edon hori erakusteko, adibideak jartzeko, zer egin behar den, zer ez den egin behar, irakasleei azaltzeko. Eta erregistro horria, bakoitzak zer egiten duen, zer egin duen, zer kurtsotan egin duen, hori guztia ere erregistratzen dugu. Zer egiten dugu honekin guztiarekin? Urtero, kurtso hasierako lehenengo klaustroetako batean, irakaslegu guztiari azaltzen diogu. Kaixo, egunon, Arrigorriak institutuan, ahozkotasuna, zuen programazioan agertu behar da. Horrek esan nahi du, ebaluate izan behar dela, eta landua izan behar dela. Azaldu behar duzue, nola landu behar den. Aukerak hemen dituzue. Errubrika dituzue, errutinak, grabazioak, hori guztia hor dago. Beraz, guk egiten duguna da, hori, kurtso hasiera horretan, denei azaldu, eta bakoitzak, bere mintegian ere izango ditu berriak ez direnak, eta batak besteari lagunduta, nik uste dut, deno gabiltzela, gutxienez zerbait egiten, ahozkotasun horren alde. Eta denbora uste baiate, minutu bat ere ez. Adibidean prestatuta, gorputz hezkuntzan ez, ongizate fiziko eta emozionala ikasgaian nola lantzen nuen ahozkotasuna, nola lantzen nuen grabazioen hori, baina, ez badigute usten. Ez, esatea, bakarrik esatea... Kontaktuan jarri nirekin eta... Bakarrik esatea, azkenan, hemen gure produktua saltzen ari garen ez.
Bitarteko guzti hauek bai daudela, kasu honetan norbeteko ikusi nahiko balit, rubrikak eta egindako lan guztia dagoela institutuaren webgunean hor igota dagoela askotasunaren atalean. Beraz, gaur ez daukagu denborarik dena aztertzeko, baina nahi izan ezkero hor material pila bat dagoela, 3 urte hauetan egindako lanarekin eta irekia dagoela. Eta besterik gabe, eskerrik asko.